eskerrik asko zuei, eskerrik asko epaimahaikideei, Ainhoa Lotzena, Eneko Itziteria eta Jonalde Rubedak egindako lanagatik. Eta, bueno, besterik gabe gogoraztea 17. edizioan gaudela, lan asko eta bikaina aurkeztu direla, eta nik egingo duten orain izango da epaimahaiaren erabakia irakurri, bai? Erreportari Gaztea sariaren 17. edizio honetan 40 idazlan aurkeztu dira, eta 75 gaztek parte hartu dute lan horien idazketan. Andoaingo Udalak euskarazko komunikazioa bultzatzeko helburuarekin hainbat ekimen sustatzen ditu. Erreportari Gaztea saria da ekimen horietako bat, ekimen garrantzitsua, zalantzarik gabe, euskarazko komunikaziogileen harrobia bultzatzeko aletxo bat den heinean. Aurtengo parte hartzaileak 14 eta 18 urte bitartekoak dira, andoaindarrak edo andoainen ikasten dutenak guztiak ere. Idazlanetan jorraturiko gaiei dagokienez, berriz, ugaritasuna geri da nabarmen, eta kopuruari dagokionez, aurten parte hartzaile txikiagoa izan dugu. 118 gaztek, 72 lan aurkeztu zituzten, iaz, eta aurten aurretik esan bezala 75 gaztek, 40 lan jarri dituzte epaimahaikiren eskuartean. Beraz, azken urteetako gorako bilakera gelditu inda. Espero dezagun, urte honetako joera baino ez izatea. 17. Erreportari Gaztea sariaren oinarrietan jasotzen denari jarraiki, lanok ebaluatzerakoan, erreportajen egokitasuna, estiloa, datu bilketa, eta zailtasun hartu dira kontuan, baita originaltasuna ere. Erreportari Gaztearen aipamen berezia, Nerea Jorge Oyarzabal. Iker Badallo Sánchez. Gaztearen bigarren saria, Odile Txueka, Irati Uranga eta Gorete Otegi. Erreportari Gaztearen lehenengo saria beraz, Izaro Arrutia Birrobreta. Eta Ana Carrera